lehen erreportajean gure lurra Sembrando Futuro topaketa laburtuko dizuegu. Landa eremuko bizimoduaren errealitatea erakutsi zioten publikoari. Jarraian, Gernikako urriko azken asteleneko azokaren berri zabala emango dizuegu. Oso edizio berezia izan da, pandemia hasi zenetik lehenengoa izan baita. Gero, Ullegorri landetxea ezagutuko dugu. Nekaturrek turismo iraunkorrari ematen dion garrantziaren erakusgarri da. Azkenik, abere arraza autoktonoez mintzatuko gara. Martxel, abeltzain veteranoak bere abere arrazak aurkeztuko dizkigu. Joan den asteazkenean urriaren 26an Donostiako Kursal jauregian gure lurra etorkizuna ereiten ekimena antolatu zuten 5. Oraingo honetan aukeratutako eslogana hauxe izan da: baserria, gure orekaren giltzarria. Markel Olano Gipuzkoako aldun nagusiak hiri eta landamundua hurbiltzea helburu duen topaketa inauguratu zuen. Eta guk gure lurrarekin errebindikatu nahi duguna da lehenengo mailan, ze importantea dan, ze garrantzitsua dan lehen sektorea, natura babesteko eta zaintzeko gure lurrean. Ez nik uste hori dela lehenengo mezua. Eta bigarrena da, etorkizunari begira, sektoreak dituen erronka guztietan, denok parte hartu barra daukagula eta erakunde publikoak ere gure ekarpenain barra daukagula elkarlanen ikuspegitik. Tresnak jarri ditugun martxan erakundeok sektorearekin eta azkenean etorkizunari begira garrantzitsua diren zenbait estrategia da iniziatibekin, eta uste dugu azkenean esfortzua izan behar dela kolektiboa. Baserritarrak eta baserria behar ditugu, eta horregatik ahalegin guztia egin behar dugu bizira ondezan hurrengo urteetan. Gure lurra, Gipuzkoako Foru Aldundiak 2016an hainbat azpisektoretako baserritar talde batekin batera hasi eta bultzatutako parte hartze prozesu baten ondorioz sortu zen. Lehen sektoreak aurre egin beharreko funtsezko erronkak elkarrekin zehaztu ziren eta erronka horietako bat landa eremuan egiten den lana gizarteari jakinarazteko beharra izan zen. Behaien lanan ondorio bezala, landa eremuek kudeatzen dutela, bai gure larrek, bai gure mendik, gure basok, gure kulturaren gordailu die baita ere, eta azpimarra jarriko nuke euskeran, eta gure identitatea die. Nik uste dut baserriak eta baserritarrak ikusten ditugunean, guk geu, Gipuzkoar bezala, behaiengan rekonozitu egiten gehala, gure jatorrie hori dalako, ez? Orduan, balore guzi horien gandik, guk Gipuzkoako Foru Aldunditik, beti rekonozimentu bat egingo diegu, aurrerantzean ere bai, eta gaurkoa bezalako ekitaldi batekin, hein handi baten uste rekonozimentu hori lortzen dela, eta baita ere gizarteratzea, ez? Pepe Mujica, Uruguaiko presidente ohiak hartu zuen parte Xabier Euskitze, gure lurrako aurkezleak haren etxean egindako elkarrizketa batean. Euskal Herrikoa jatorriz, nekazarien defentsak eta justizia sozialak markatu dute Mujicaren ibilbidea. Jarraian, Nerea Lazkano Basalore upategikoak hartu zuen hitza Getariako txakolinaren izenean. Gazteek ideia berriak eta berrikuntzak ekartzen dizkiote lehen sektoreari. Gainera, belaunaldien arteko erreleboa da Euskal Administrazioen kezka eta zeregin nagusietako bat. Gaztetasuna emate jo sektoriai, tradizioa mantenduz, baina eraberian gaur egungo lan egiteko modu berriak, desberdinak eta tradizioa mantendu, baina sektorian berritasuna sartze dugu. Nereak, Premi Etxeberri Baserriko Itxaso Agirrek eta Gaztenek Berri programak babestutako sektorian sartu berriak diren 3 gaztek solasaldi interesgarri batean hartu zuten parte. Eta laguntzak eta babesak funtsezkoak direla onartu zuten denek. Laguntzak egia esan oso ondo datozkigu, eta beharrezkoak dira. Urtero laguntza mota batzu jaso ditzakegu eta primeran datozkigu. Horrelako laguntzengatik espalitz gazte ekintzaileok ezin izango genuke geure jarduerarekin hasi.
Kafearen orduan eta hurbileko produktuak dastatzeko hitzorduan, baserritarren eta kaletarren arteko iritziak eta kezkak trukatzeko aprobetxatu zuten lehen sektoriaren garrantziaz kontzientziazio handia erakutsiz. Xebi Berdangerren hitzaldiak ikusleen arreta ekarri zuen. Psikoneurologo eta divulgatzaile zientifiko honek baserritarrek eta arrantzalek eskaintzen duten zerbait defendatzen du. Elikadura osasungarria. Gure arazoa nondik datorren jakitea eta gure osasuna zaintzeko zer egin behar dugun argi izatea gehien axola zaidana da. Eta osasuna zaintzeko gauzari garrantzitsuenetako bat hurbileko elikadura da. Badakigu elikagai prozesatuek ondorio negatiboak dituztela gure gorputzean. Beraz, baote dut interesik elikadura mota horretan. Izan ere, neure bigarren garuna, estea alegia ez badut zaintzen, ziur gaizki egongo naizela eta osasun arazoak izango ditudala. Eta orduan espezialisten gara joko dut laguntza eske, nire estea zaindu ez duen lehena, ni neu izan arren. Mario Picazo, meteorologo, irakasle eta telebistako aurkezleak ikusmin berezia piztu zuen. Baserriak eta landa eremuak klima aldaketaren kontrolean duten garrantzia nabarmendu zuen. Baserriei bizirik eutsi behartzaile arrazoi sozial eta kulturalengatik. Baina lan zail eta neketsu hori saritzeko modua ere bilatu behar dugu. Hortik bizi behar da. Izan ere, horregatik joan da hainbeste jende industria sektorera. Hori funtsezkoa da. Izan ere, lehen sektoreak bizirik iraungo badu, herritarrek tokiko produktuak kontsumitzen jarraitu behar dute. Txilen amaituko den produkturik ez dugu Euskadin ekoitzi nahi. Tokiko produktuak tokiko kontsumoan amaitzea nahi dugu. Eta bigarrenik, kalitatezko produktu bat lortzeaz gain, landa eremua karbono ustubide handi bat izatea lortzen dugulako. Eta hori funtsezkoa da klima aldaketaren arazoak murriztu ahal izateko. Aztiko eta Neikerreko ikerlariak protagonista izan ziren solasaldien ondoren. Arratsalde partean, Javier Larrañaga, ekonomia, turismo eta landa inguruneko diputatuak amaiera eman zion topaketari. Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatutako gure lurra topaketak landa eta hiri eremuak hurbildu zituen berriro, hurbilketa hori ezinbestekoa baita lurralde orekarako. Aste honetan, Gernikako urriko azken asteleneko azoka ospetsua izan da. Goizean goiz, baserritarrak eta ekoizleak estanak prestatzen aritu dira, dena prest izateko eta milaka pertsona hartzeko, euren erosketa saskiak produkturik onenekin betetzeko irrikan. Frutak, barazkiak, sagardoak, txakolinak, ogia, pastelak, gaztak. Edizio hau oso berezia izan da, pandemiaren murrizketen ondorioz izandako geldialdiaren ondoren lehen azoka baita. Hori dela eta, ekoizleek ilusio handia erakutsi zuten eguneko perspektiben aurrean. Urte bidaro guz azken astelena barik eta nik uste dute salduko dela, salmentakonak egongo direla. Aspaldi joan etorri barik, ilusio nahiko gaz hartzen dugu egune, eta pentsetan dugu jentie gogoa gaz egongo dela dastatzeko gure sagardoa eta zukuak. Laster, Gernika jendez gainezka egon zen. Mimo, zarretaz eta nekez landu eta zaindutako produktuak erosi nahi zituzten denek. Gernikako urriko azken astelena salmentetatik harago doa. Baserritarrek eta prestatzaileek harremanak estutzen dituzte bezeroekin, eta batez ere etorkizuneko bezeroekin. Goizean zehar, lehiaketetako epaimaikideak euren erabaki zailak hausnartzen aritu ziren. Idiazabal gaztak eta txakolinak kioskoan aztertu zituzten, eta frutak, eztiak, barazkiak eta loreak estanetan bertan. Jendeak asko lantzen du, bai zenolako produktuak hartzen dauen, kolorie, freskurie, zenolako dekorazioak hartzen ditun, jendearentzat deigarria izan dadin, oso egun polita izaten ari da bai.
Arantxa Tapiaren esanetan, garai gogor hauetan lehen sektoreari laguntzen alegintzen ari da Eusko Jaurlaritza. Alde batetikan hasi ginen, nolabait gure baliabide propioekin abeltzainak batez ere laguntzeko asmotan, ia 2 milioi euro jarri genituen, gero beste inbasioaren ondoren beste 14 milioi jarri genituen, batez ere haragitako abereentzako eta baita ere, beste produktu nekazaritzako produktu batzuk. Abere guztiak haragitakoak eta bar, hegaztiak baita ere, eta gero erremolatxa, patata, noski artoa batez ere erabiltzen dana elikadurarako, eta lekaleak ere baita ere diruz laguntzen dira. Gaurko eguna garrantzitsua baita ere beraiei babesa emateko eta adierazteko egiten duten lana garrantzitsua dela guretzako eta elikadura bezala kalitatezkoa eta bertakoa denez, baita ere nolabait elkartasuna adierazi eta erosketak egin, ezinbestekoa gaurko egunean. Harrera ofizialaren ondoren, hiribilduaren protagonismoa nabarmendu zuen Gernikako alkate anfitrioiak, baserritarren defentsan beti. Dakizuenez, Gernikako plazie urte osoan etxen da astelen guztietan, eta gaurko egune da espeziala. Gaur dago hemen Euskal Herriko soloko geuserik onenak. Amaia Antxustegi, iraunkortasuna eta ingurune naturala zaintzeko diputatuak ere azokaren garrantzia azpimarratu zuen. Egia esan, Gernikako azoka da urteko zitarik eta garrantzitsuena baserritarrentzako, baina azoka guztiak dira garrantzitsuak eurentzako, beharrezkoa ikusten da belako egotia jendiagaz, saltzen euren produktuak nolakoak diran, hain esfortzu lan eta dedikazio handiarekin egindako produktuak, kalitate altukoak gainera, kilometro zero direnak, eta ez dugu ahaztu behar gure baserritarrak, Bizkaiko baserritarrak esplotazio txikiak direla, familiarrak direla. Eta hor zentzuan gogoratu ez dagozela garaionak igarotzen, gehu bai gizarte modura, hor egon behar gara eurekin. Goizak aurrera eginala, talo eta ogitartekoekin indarrak berritzeko garaia heldu zen, Euskadiko edari labeldunekin lagunduak. Saribanaketak eman zion amaiera Gernikako urriko azken asteleneko edizio arrakastatsuari. Saridunak kioskotik desfilatuz joan ziren eta gaztaleiaketaren irabazlea berehala elkarrizketatu genuen sari ospetsua jaso bezain laster. Guretzako osan da hau, satisfazio handi bat, beti hemen ibilegea bigarren, eta gaur lehenengo zatian eretzako da, gauza handi bat, zindetaula da, gauza handi bat. Gernika berriz ere landa eremuaren eta hiri eremuaren arteko lotura izan zen. Ekoizleak eta kontsumitzaileak berriro elkartu ziren urriko azken astelenaren harira. Ulegorri landetxeak 2017an zabaldu zituen ateak eta urtebete geroago ekolabel etiketa eskuratu zuen. Araban dago, untza apregindana kontzejuan, Urkabustaiz aldean. Anak eta Iñakik, Lukas eta Esbenia hartu dituzte Alemaniatik etorri ziren Euskadi ezagutzeko eta ingurunearekiko konpromisoagatik autobusez etorri ziren. Ulegorri aukeratu zuten ekoturismoarekin bat egiten duelako. Ostatu asko daude, eta horien artean aukera dezakezu erreserba egiterakoan. Ostatu gehienak gure turismo komunitate handiaren parte dira. Uste dut leku hau askoz ere pribatuagoa eta pertsonalagoa dela. Iristen zarenetik joaten zaren egunerarte, lanaren kontzeptu globala agerian dagoelako. Erabiltzen den ura, arduraz erabiltzen da. Ura ez da urrunetik ekartzen, ez da inongo lantegitatik ere. Janaria bertokoa da, eta modu jasangarrian ekoizten da.
Energiaren erabileragatik zein beste gai batzuengatik, gure ostatu kontzeptu orokorra jasangarria da. Horrek gainerako ostatuetatik bereizi egiten gaitu. Laster bezeroei furgoneta elektriko bat eskainiko zaie. Jango bat egiteko ibilgailu bat behar dutenean erabili ahal izango dute. Bueno, acabamos de encargar una furgoneta. Mercedes furgoneta bat enkargatu berri dugu. Gasteizen egingo da, hori ere tokiko komunitatearen alde egitea baita. 2023ko lehen hiruhilekoan jasoko dugu. Beraz, egingo ditugun garraio guztiak jasangarriak izango dira. Hori da gure aurtengo helburua. Gasolina erabiltzeari uztea eta plaka fotovoltaikoekin sortzen dugun elektrizitatea erabiltzea. Utilizar la electricidad fotovoltaica, que tenemos placas fotovoltaicas. Gaur nekaturreko Idoia Ezkurdia dugu geurekin. Elkarteak etengabeko bilakaeran 6 lan ardatz ezarri ditu datozen urteetarako. Jasangarritasuna ardatz horietako bat da. Azken finean gure aldetikan eta nekaturretikan nahi duguna da modelo turistiko jasangarria, sostengarri bat zaindu eta aurrera eraman. Horretarako nahi duguna da gure ingurua, gure pasaiak, gure ondare kulturala, gure gertutasuneko produktuak zaindu, bermatu, eta horretarako bari gara ekintza desberdin eta proiektu desberdin garatzen. Duela gutxi elkartea Asturias aldera joan zen, lan egiteko modu guztiz iraunkor bat bertatik bertara ezagutzeko. Bueno, pues nosotros desde el momento que empezamos proiektu honi ekin genionetik, argi ikusi genuen gure helburua ingurunea zaintzea zela. Inguruok zoragarriak direlako. Eta gutako bakoitzak egin ditzakeen ekarpen txikiak garrantzitsuak dira. Horregatik, jasangarritasuna izan da gure zutabeetako bat. Además hicimos un viaje de prospección. Duela gutxi, Asturias aldean izan ginen, ekoturismo proiektu zoragarri bat ezagutzeko. Oso argi geneukan, baina proiektu hori ezagututa gero argiago daukagu. Beraz, ekoturismoaren gaiari ekiteko eman beharreko urratsak emanda dauzkagu. Enfocarnos y orientarnos al tema de ecoturismo. Jasangarritasunak 3 ziurtagiri mota ditu. Ekoturismoa, eraginkortasun energetikoa eta ekolabela. Nekaturreko 16 ostatuk lehen eta bigarren ziurtagiria dute eta beste 14 ostatuk 3. Europan, Euskadi da ekolabel ziurtagiri gehien dituen eskualdea turismoari dagokionez. Gure helburua da modelo turistiko sostenigarri eta modelo turistiko jasangarri bat aurrera eraman. Horretarako ezinbestekoa da, ez bakarrik hildo inguru ginekoa, baizik eta baita ere hildo soziala kontutan izan eta baita ere hildo ekonomiko bat. Etxea berotzeko egurra, badaukagu kaldera bat eta egurra ematen diogu kalderari. Eta gainera izango dut, egurra dira hemen gure herrian dauzkagun pagoak, guk auzokideak juten gara mendira, pagoak moztu, banatu eta etxera ekarri. Beraz, elektrizitatea produzitzeko badukagu panel solarrak hemen, eta gero ere guk ematen diogun, baskaria ematen diogun gure bezeroei, da beti zaetzen gara kilometro zero produktuak erabiltzen. Gazta, esnea, pastelak, arrautzak. Anak eta Iñakik tokiko bidaia agentzia bat ere badute. Nekazaritza ustiategiak 0 kilometroko produktuak eta leku zoragarriak ezagutzeko txangoak antolatzen dituzte. Eta guk beti sostenibilitateari buruz hitz egiten, guk pentsatzen dugu hemen Ullegorrira etorri ezkero, posibilitatea daukate, aste oso bat pasatzeko, kotxe hartu gabe, baizik zeren ez duzu behar, hemendik Nerbioi Urjauzira ikusteko, San Pedrora juteko, badaude 1000 aukera, eta gaine, badaude 1000 aukera ibiltzeko, kotxea hartu gabe. Etxea goitik bera eraberritu dute.
Anak jatorrizko zorua nabarmendu digu. Abeak eta markoak ere Ullegorriren balioen parte dira. Etxeko gauzarik baliotsuena zorua da. Buztinezkoa da. Ez dakigu zenbat urte dituen. Baina dorretxe batetik datorrenez, 200 urte baino gehiago izan ditzakeela uste dugu. Animali aztarnak ditu, idazkonak ditu, eta xaboi ekologikoaz bakarrik garbitzen dugu. Dorretxean ostatu bat zegoen, eta gelen zenbakiak ateen markoetan ikus daitezke oraindik. Oso gela politak dira. Etxea osorik zahar berritu bazen ere, lehengo egiturarik asko mantendu da. Eskailerak jatorrizkoak dira, baita sabaiak ere. Landetxeko bazter guztietan arnasten den giro lasaia indartu egiten dute gelak apaintzen dituzten hainbat estilo eta jatorritako margolan ugariek. Museo txiki bat bezeroen gozamenerako. Etxea oso erosoa eta atsegina da, eta artelanak edukitzeak giro hobea sortzeko aukera eman digu. Horrela gure bezeroak erosoago sentitzen dira. Arte bilduma polita dugu, eta bezeroek esan digute euren gustukoa dela. Obra bakoitza azaltzen diegu, esan naia. Izan ere, hori etxearen historiaren parte da. Logelak eta komunak itxura txukunagatik nabarmentzen dira. Horrez gain, baserriko bizimoduaz eta bizimodu tradizionalaz hitz egiten diguten elementu bitxiak ere topatu ditugu. Pieza hau oso tipikoa da Arabako Errioxan eta Araban oro har. Zizeilu bat da. Baserriko beheko suaren ondoan jartzen zen. Espazio txikiak zirenez eta altzariak jartzeko lekurik ez zutenez, erabilera asko zituen. Adibidez, mahai gisa erabiltzen zen, jateko, kartetan aritzeko. Oso pieza polita da eta ondo zain dezatela saiatzen gara. Energiari dagokionez, Ullegorrik eta Nekaturreko ostatu sareak turismo eredu jasangarri bat eskaintzen dute ingurunearekin bat egitea, landagarapena sustatzea eta ingurumena zaintzea helburu garrantzitsuak direla uste dutelako. Urtero urriaren 12an Markinak, Azpeitiarekin batera, Euskadiko blonde arrazaren lehiaketa antolatzen du. Baina azokaren espiritua arantzago doa. Izan ere, Lea Artibai eskualdeko abeltzainen presentzia eta bertoko abere arrazen erakusketa bultzatzen baititu. Arraza horietako asko gainera, desagertzeko arriskuan daude. Lea Artibaiko landagarapenerako elkarteak Markinako udalarekin elkarlanean antolatzen du feria. Martxel Legurrolak ez du inoiz utxe egiten Markinako azokan. Gaur, Nerea Urrutibeaskoak bisitatu du. Lea Artibaiko landagarapenerako elkarteak lehen sektorea sustatzeko egiten duen lana azaldu digu. Elkarte horren zeregine da landa eremue bultzatzi eta horren garapena bere lan ildo guztietan eta bizitzarako behar dugu zen eremu guztietan. Eta guk gure landa garapenetik nahi duguna lortu da lehenengo sektore hori indartu. Lehenengo sektore horreri bultzada bat emon, bai gure abeltzainak, hartzainak, baserritarrak eta baita eraldatzaileek bai, ekoizliek bai oso importante direna guretzako. Etxebarriko Martxelek beti egindu lan zaldi eta behi aziendekin. Behi aziendari dagokionez, esne arrazekin hasi zen, gero haragi arrazetara, Piriniarrera pasatu zen, eta orain limusina ekartzen hasi da. Bere abereak kanpoan bazkatzen dira urteko egunik gehienetan. Martxelek 95 hektarea lantzen ditu, horietako 40 bereak dira. 13 hektarea hauek berriz, Bizkaiko Foru Aldundiko lur bankuarenak dira. Ez de beixek beti egitxoaz, edo lehen txikitamak eta ez de beixek beti. Daumentetan, baina oine 20 urte edo ez nire bera eta esan da kendu egin zen. Eta ipiri egin zen mestizak. Gero bertatik eta bestide mestizak eta egolan ibili ginen. Eta gero
lanparoik urte ban, eta zera danak entzeko. Diputazioetik eta torza da biziko danak endu egin zela. Danak endu zen, eta hori guin 15 bat urte, eta ordutxe ekarri duzen Pirineiak. Darrota Pirineika, golpe baten. Oin atza, pixkat kamiseti atza be. Ezke partuetako eta hobi dela, eta okelarako pixu gehi hartzen dela, eta besti, eta apurka-apurka, oin limosinera pasetan gaz. Euskal Herriko mendiko zaldia, galtzeko arriskuan dauden arrazen katalogoan jasotako abere arrazetako bat da. Gure mendietako orografia eta klimara oso ondo egokituta dago. Oin dugu zazpi eta 10 hor da potra umeitxeko 10. Eta gero moxadak 5 urtenguek. Honek botetzete bedar zikitu horre pabaioen bitzete bedar zikitu, boli edo eta rantzi bat etorten azein bizitzen etako pixkat, eta honek normalin kanpun bidare. Zaldi haragia batez ere Italia aldera doa. Martxelek urtebete pasatxoarekin saltzen ditu bere zaldiak. Gainerakoak ugaltzeko erabiltzen ditu. Oin zaldi poditxo duke. Poditxo oin 5 urte arte eta eseen badixo. Eta gero apurka, eta oin zaldi ona duke. Dizitetxu urte eta erdi, etxien, urte eta erdi pasatxo. Honek iesko april maioku die, eta untxe kendu bitxu. Eta ondo, gustora. Duela urte gutxi, Martxelek 2 arraza ekarri zituen etxaldera. Enkarterriko astoa eta sasiardia. 2 horiek ere desagertzeko arriskuan daude. Kabailuek beti 2 edo bastara garbitzeko edo besti eta dagoz getxua, goine dagoz 9-10 kabailo eta bizelera kamisoa. Asoziazioen da besti eta bizeletik zuen zinu badagoela eta dotorio gadit guapu dileko do. Obejaz erosin zan da batape ardezi bizitzule eta errentateko eta errentan da ardezik batape eta beixek apurtu txetzela etxe buelti eta besti eta hortik hasi ginen. Da sasiardi batzuk erosti pentsau duen, gero asto txiki xepe horre pinu txiki batzuk badunk esan, geupe botata eta pinu harti daibiltzeko eta besti eta asto enkartatzen asto zera erosin zen. Pinu txiki harti daibiltzeko eta kuriosu dieta. Martxelek beste asto batzuk eta sasiardi talde bat baditu Markinako lursail batean. 2 arraza horiek ere oso ondo egokitzen dira lur hauetara. Ardiak ibiltzen direneko malda handiak ikustea besterik ez da behar, hori hala dela egiaztatzeko. Ia beti ukuluetatik kanpo bazkatzen dira, erditze garaian izan ezik, azeriak arriskutsuak baitira. Honek problemi duke, kanpo detxe badabe azerixe. Eta Europeo ordutxe pare bat egitien, barro esartziko, bendi. Ezke nereko gaitzen da, eta azkenak gaitza eta depori pasaten da, eta pare bat egiten barro esartziko, bendi, ardesek. Da, astuek beti bideu bere zera. Ordok eure kortie, da eurusian esartzen dira urteten dabe. Eta astupe, umi bidea bendi, beti leku lau samarrako, bendi. Ostetzien, bueltaka juten dieta. Da, horre barruen umi itxeko ikusten da nien, barruen dauki behar pixkat. Sasiardiak eta enkarterriko astoak mendiak garbi mantentzen laguntzen dute gizarte osoaren onurarako. Niritzako mendixe garbi eusteko, honetxe di honenak. Honek jaten dabe barrura gotik, eta astuek sasi bada edo sepie edo besti astupe kolpetxetzen eta mendixe garbitzeko honetxe di nauzin deutzako. Abere arraza autoktonoak zaindu beharreko ondarea dira. Pirinear behiak etekintsuak dira. Beste arraza batzuen kasuan berriz, beharrezkoa da haiekin lan egiten duten abeltzainei laguntzea arraza horiek desagertu ez daitezen. Esaterako, hori bere gertatzen da Txato Vitoriano txerri arrazarekin eta Patxon Vitoriano txakur arrazarekin.